Potx eta lotx, bai esan. Kaixo lagunok! Bueno, hemen gaude berriro lotx Potx eta lotx bai esan bideokaz ofizialean. Hemen EITB pokaz guztiok ondo pasatzeko eta bizitzari aurre egiteko. Hori da, eta horretaz gain lanbideen inguruan hitz egiteko. Hori da. Beraz, Euskal Herriko langile pila bat gonbidatuko ditugu gure etxera, ez da Potx? Bai, ala da lotx. Eta horregatik, lanbideen inguruko bitxikeriak, historioak, anedotak, jakingot ditu Gu. Baina beraiek kontatuta. Hori da. Bueno, hasiko garaia. Bai, lotx, serio, guazen. Serio. Ia asmatzen duzuen gaurko lanbidea zein den. Entzun. Gaurkoan lanbide alai baten inguruan hitz egingo dugu. Euren mezuak era poetiko eta melodiko batean zabaltzen dituzte. Euskal Herriko toki desberdinetan aritzen dira. Eta sarritan ez dituzte hankak lurrean, baina zentimetro gutxitara jartzen diren. Egituren gainean egoten dira. Lotx, azkenengo pista daukat. Ezakito zondo zeden, txapelketa ugaritan parte hartzen dute, era improvisatu batean abestiak sortzen. Txapelketa ezagunena 4 urtetik behin egiten da. Nortzuk izango? Bai! Bertsolariak! Bai, momentu bat. Trin! Lotx, entzuten duzu? Trin! A ber, timbrea jo dute, ea ba. Potx eta lotx, bai esan! Bai? Bale. Iker da. Iker da. Irekiko diogu. Tikitin. Aurrera! Iker! Ongietorri! Iker Zubeldia! Handia! Hemen daukagu. Ondo. Ondo esan bera euken gogoazen ezautzeko. Ze ondo! Ze politan. Bueno, Iker, hemen aurkezpen txiki bat daukagu zure inguruko datuekin. Asmatu dugun, bale? Hemen dugu Iker Zubeldia Segamarra. Bai. Ogibidez kaldereroa eta alkatea. Baina bertsolari afizioz. Txikitatik dutxan abesten zuen, eta etxekoek nekatuta bertso eskolan bere izena eman zuten. Bai? Egia esango ezakit, baberak esango digu. Bueno, Iker, eskerrik asko, etortxagatik. Ez horreti. Esan, asmatu dugu, bai? Bai, asmau dezu. Bai, seitzen dute dutxan kantatzen guandik, Baina hori, errimatxuta. Bueno. Gauzak egite ditugu originalak. Bai, eta galdera original bat. Bertsolari hon bat jaio egiten da, edo egiten da? Hori bertsolari batek esan zon, lehenengo jaio imerdu derri hor. Hori egia da! Hori Jose Agirrek esan zon. Ez dakit, ez ni pentsatzen dut, egin lehikela. Bai, bizkat, hizkuntzakin jolastea eta gustatzen baldin bat ez dut, izateko erabat baldin bat daukezu, nik uste dut egozinek izan lehikela. Gainera jende pila bat da bertso eskolatan. Bai, asko. Bai. Iker esan duzu izateko erabat eta ze hiru ezaugarri izan behar ditu bertsolari batek. Bat izan behar da bere hizkuntzan maitale zutxue. Hori, gero gustatu bertzaio, hizkuntzan berak dauken bihurrikeri jolas hori eta egokiera hori, gustatu bertzaio, eta gero izan behar da nik uste oso observadorea. Observadorea. Bai. Hori egia da. Zu improvisatzen naizeanen eta batipat gai libre naizeanen da beti esponja bat izan behar dezu. Zerbait azaldu alizateko. Bai esan behar dugu ikazu oso abila zarela gai libretan eta gauzak ikusten eta eta txisteak zera, ez da, eskaintzen, ez da? Bueno, saiatzen gara. Bai, Bueno, bakegu baietze. Bueno. A ber, zure bersolari referente bat zein da, adibidez? Bat aukeratzea zailea. Bat aukeratzea, Bi. Bai. Bueno, esango ditut bi... Iru, nahi baduzu, Mikel. Niretzako bersolari inoiz izan da bersolari langilena, Andoni Gaina da. Andoni Gainak egun ematen da juten dan toki guztitan. Eta oso lo gutxi egin da lan egiten duen gizona da, eta miresgarria da.
Gero Goierritar bezala, ipau gizuet Florentino Goiburu, berak bere Goierritarrez, eta bere rima gestu hortan, da batipat gutzako referente izan zen, da maizu izan zen, eta, bueno, eta gaur eguneko bersoriatea junda, Nerea Ibarzabal, esango nuke. Hombre, Nerea Ibarzabal. Musu bat Nereari hemendik. Mua! Bai, beha, egiten du, kasi puñak bertxotan, ez da? Bai, asko dare, onak ere Julio berare, bai. Julio. Aipau abezin ditutzi, Ibane, bai. A ver, lista, teke. Bueno. Egia da maia oso dagoela, Egia da, badago. Hori horrela da. Txapelketak eta txapelketetan hain beste gente. Claro, gente, eta ondo. Bai. Bueno, eta gauza teknikotan sartu aurretik. Teknikoak. Ze gomendio emango zenioke bertsolari izatea nahi duen, ikusentzulei? Ez dakit, nik uste dut helburu jakinik gabe abiau barreko bide bat dela, eta biden aurrera zoatzen eran, sortuko die txapelketako helburuk, eta... Baina lagun artean asko kantatzeko, parrandan asko kantatzeko. Parrandan kantatzeko. Nik ere apuntatuko. Oso polita, ze ondo pasatu behar da. Bai, eta horixe. Eta gero, berak, ofiziok berak erakutsiko dio zenbateaino aldezaken, da berak ikusiko txapelketa bai, ez, o... Noski. Hoixe, esango nioke. Noski. Hemen galdera importantea. Kontatu bertsolaritzarekin lotuta anedota bat. Que seguru gertatu zaizkizula pila bat. Seguru. Bertso afari batean, bertso bazkari batean, oinatin kantatzen, ez dakegu. Da, oinatin asko. Asko da kantatzen eta. Behitu, kontako izuet, Seude Urgelen. Non? La Seude Urgelen Katalunian. Katalunian. Junginen igaz, bertako azoka eunea. Eta, tokau ziten, guaingo lanbide berrikati, epaimai izatea gazta txapelketa baten. Genbiltzenan zeharten, estan guztin arten, eta mutil bat, akordan izan mutil bat neukela neuri behi da. Da zeon euskal txapel batekin, da bizikleta batekin, da behi da, eta pentsan non, ez auto ingo ninduan, seguro asko, baina izangoek Euskal Herritik etorri dan, hemen postun baten dauna, hola. Eta etorrin ziten aldamenea, euskeraz tapa earketa esen nungo aiz. Desan ziren, mendi horren atzeko herri batekoa. Nola, 25 bat urteko mutil bat, Eta eta nundi noa zautzen nik, eta esan ziren, garai baten euskerekin erabat maitemindu zala, ikasi zola euskeraz, saiatzen dela bersotan egiten, ean herrikirolak ditutela, eskora egiten duela, Katalunian, Katalan? Katalana, irabat, arrituta. Eta elkarrizketan zati handi baten, ikaizketa iteko gauza zen. Alegia, euskara maila oso polit batekin, etorri da, noski, onutza, baino ez, hainbestetan, Eta tokau ziten anekdotea hori. Batxalo bat horrentzako. Eskizena nahiz akordatzen, Bueno, Jordi Bitxalo handi bat. Apa Jordi. Zaitugu eta ikerrek ere, bai. Aizu, ederra da hori, Bueno, oso pila bat. Orain bai galdera teknikoak. Teknikoena. Zergatik sartzen dituzte eskuak poltsikatan bertsolariek? Hori da oso garrantzitsua. Hautsi dugu, esan behar zen gauza bat. Beti, erantzun bat behar dugu. Beti edo aurrean edo atzean. Hori bertso eskolan argazki guztietan, hori kazetarik eta argazkilarik esaten du, eskuk txintxilika seinale txarra. Ematen do, ezertan ez zelai. Ja, ez dakizula zetan ari zen. Orduan eskuak fuera. Ditura, azkenen aurkezle batek boligrafoa, zeati hartzen du eskutan. Claro, ordenadore bat baldin baduke. Orduan, berdina da. Orduan, ez da teknika eskutu bat, teknika sekretu bat, ez. Gaina bakoitzek bere erea dauke, batzuk behar zaundik sartzitu, besteak nik txikik biztan ibili izan ditut. Bi txikik biztan, ez da zen. Bakoitza bere estiloa, ez da. Egia da, bai. Ni beste galdera bat oso garrantzitsua. Iker, zurekin ez daukatalako problemari, baina kantu klasea jaso behar dira bertsolari izateko?
Are gehiago, kantu klaseak jaso beharko lirateke. Hori da. Bertsolari izateko. Kasu askotan bai. Bai. Bertsolari gehoztak okerrago kantatzen dugu. Bai. Mezu bat Euskal Herriari, mesedez. Oso bertsolari honak. Badare oso belarri gutxikin. Baina, bueno, garrantzitsuna mezu da. Ja, hori da, bai. Baina, ondo adornauta baldin badeko hobe, Hobeto. Karo hori izango litzake, kuadro txar bat, marko oso batekin, ez da? Karo, hori Guk lantzen genuen, bertso eskolan, guk bertso eskolan egiten ginen lehenengo 45 minututan bertso zaharrak abestu. Bai. Eta musikari bat, Xanti Garmendian zangure irakaslea, eta lantzen zion pixkat, hori. Eta gero beste 45 minutu izaten ziren, utxunek bete, eta, bueno, bapaten... Utxunek bete, filling the gaps, inglesen ere esaten da. Ikero hori, bai, ez da hortik kopiatuta. Claro, filling the gaps. Eta, zela sortzen dituzu bertsoak, Iker? Zela egiten da, zela sortzen da bertso bat eta errimak da, bai? Hola, tip bat. Hor dago Andoni gaineren Margarita, lore hori. Baina hori direkte txapelketak erabili izan duen teknika badek, Margaritak sailkatzea errimak. Bai? Errima jakin batzuk, esateko maraka, patata, zea sail bat, eta hiri automatikoki maraka esaten dekenen hori landuta balmeaukek patata edo horriko zaik. Baina, bueno, nik ez dut hori inoiz zein, bakoitzek bere teknika. Rima zerrendak aberastu inbar die. Bai. Azuk aberastu, zeure kasa, eta gero, baina arrazoiak dauke indarra. Bai. Orduan, bersoa ez dezu inbar errimatik atzea. Inbar dezu arrazoia, eta gero errima inbar dezu. Hau teoria bat da, Bai, hori bi teknika zerik batek, eskubitik ezkerrea eta ezkerretik eskubia esaten dana. Bersolari batzuk izan dituk oso esatari onak dienak eta mezu indartxuk ematen dituenak eta errimaz igual pixka zabalago dienak. Beste batzuk behiz era bat errimatik egiten duenak eta errima horrek azkenen behartu itea arrazoiare harta. Ados. Onadek erdibideko... Filosofiko jarri garen lagunok. Bai, benetan. Hau apuntatu. Teknikoa esan diezu bazela. Bai, teknikoa dira. Eta, a ber, daukago... Ariketatxo bat. Bai, azkena egingo dugu. Bai. Venga, azkena, bale? A ber, binaka egiten dituzunean ariketak, Bai. Hori garrantzitsua. Beti bertso saiotan dago momentu bat dena. Ze pasatzen da hor. Ze esaten zarete. Sekretuak. Ze esaten dira zu elkar, barkatu. Hori ezin da kontau. Eta hori horrela utzi behar duzu? Bai, horrela utziko bat. Pena bat izan da. Iker justo horretarako ekarri zaitugu. Gure esaniko dizut. Bai. Esklusiba, Euskal Herria. Esaten da nada, ze doinutan abestu behar da. Beste gabe. Adibidez, guk esaten badizugu. Doinu, gai baldin bada pixkat, karga pixkat daugena, doinu ere bizan behar da pixkat, dogoa, o pixkat, eta baldin bada gai bixi bat. Bai, doinua. Hori da. Eta nola, ezkean kantore honak, bazpare, beti pentsatzen da ondokoa txarragoa dela, eta bazpare eginengo deu. Da, tararea zen dezet, bale, venga, hasi. Tarareatu egin. Bai, o tarareatu edo bestela, doinu batzuk izen jakin bat izaten du. Izen hori izan da, espaldin badak izena, tarareauta. Hor kode sekretua, konpartitu behar da. Wow. Promizio bat izan da, Bai. Apuntatu! Ja badakigu! Bueno. Euskal Herria libreagoa da, lotx. Venga. Ariketatxo bat jarri dugu, lotxe sekulako... A ber, gauza bat esan behar dizut Iker. Parrandatan, lotxi asko gustatzen zaio bertsotan aritzea. Bueno, ez dut asmatzen. Saiatzea, behintzat. Bai? Eta orduan gaur, nahi dugu ekarri ariketa bat zuri egiteko. Posible da? Bai, klaro, ez oso ondo, hemen parte hartzea da garrantzitsuena. Noski, bueno, bota lehenengo puntua. Nik botako diot, Iker, puntua botako dizut. Eta zuk egin behar duzu, bete. Venga. Paiazoek nahi dute bertsolari izan.
baina ez dakit olan itxuran da biltzan. Kantatu behar bai da, plazan da elizan, entrenatu zazue beste denen gizan. Oso polita! Oso ondo. A ver, Lotx, beste bat? Beste bat? Bai, Lotx, venga, ilusio egiten dizulako. Egin lara berez. La. Mozorroa prest dugu aurten kalderero. Ta jantzi beharko da probatuta gero. Parranda egingo dugu ia egunero. Ta ze pasako da ba gerokoak gero. Oso ondo! Oso ondo, Iker. Trin! Iker, baitu, trin, entzuten duzu? Bai. Bai, ez da? Bai, Potxe eta Lotx, bai esan! Bai, etxe. Bai, bale, izaskunda irekiko diogu. Bai, ireki, pun! Aurrera! Kaixo Iker zemoduz! Ondo. Nire bai, aluzinatu egin dut, Oso onak bertsoak! Bai, bakizu nia zenintzen Iker ere bai bertso eskolan. Txikia nintzenean, orain dela urte asko, baina utzi egin nuen, irakasleak esan zian, egabien nire bertutea etzela bertsolaritza. Etzela bertsolaritza. Baina berdin du, orain naiz, payasoen laguna. Oso ondo izaskun. Eskerrik asko. Oso lanbide hona, da ez da Iker? Bai, payasoen laguna. Baiet, bakit. Aizue, nik Ikerrek hartzen ditut astero Euskal Herriko aurren galderak. Baina aurten ez, gaur, bi aurren galdera. Bi aurrek egin dute gaurko galdera. Bi aurrek batera bakarra edo bakoitzak bat. Ez, bakarra bien artean. Aiz badira, hemen dauka txuleta eta jarriko dugu bideoa. Iker, ea zer galdetzen dizuten. Entzun nahi duzu? Bai. Ikusi jarri egingo dugu. Jarri. Kaixo guelen eta anegara, eta hause da gure galdera. Zeran pentsatzen dituzue bertsolariak, ainazkar rimak? Bale, hori galdera, oso sintonian. Robotak ematen dute, Nola pentsatzen dituzu rimak? Iker, zer erantzun nahi diezu? Ane eta Helene. Aupa, Ane eta Helene, mutxu bat. Trampatxo batzuk egiten ditu, Bai! Aurrez pentsatu eta eukitzen ditugula zerrenda luze batzuk. Biskat ikasita egoten diena. Bai. Eta orduan da, zerrenda hortatik hartu eta... Eta zerrenda hori zuek egiten duzuela, zerrenda hori ez dakit agian bertso elkarta pasatzen duzuela, zuek egiten duzuela. Zela ikasten dituzu hainbeste rimak? Ez da ikasten, eta biskat ez. Eta gainera politia izaten da, igual, egun ematen etortzen zazu bapaten ezela, inoiz zibili ez dezun bat. Beste bat, ez da? Zerrendarako. Gero aztu egiten zake. Buruko zerrenda! Ezin etortzen danen beti darela muletia batzuk, Claro. Erabilterrezak, ez da? Bai, hori gertatzen da, hori... Baliabideak. Oiko baliabideak. Lastozko berrimak. Hori. Bai, ez da, makuluak, horre beti erabiltzeko. Zuek eritu zineten bertso eskolan? Esango izute egia izasko. Egia, bai, claro. Nire txikitako ametsa da. Oraindik ez da izaiegatu. Oso ondo, Potx. Bueno, inoiz ez da berandu ez da, Iker. Bueno, Potxi bezala kaleko bertsolaria da. Bai, lotze polita geratu zaizun hori. Bai, ez da. Kaleko bertsolaria. Gure eskola da kalea. Bai. Zagarrotegietara joaten garenean, Iker hau aitortuko dugu, kameren aurrean ere bai. Zagarrotegietara joaten garenean, hauek biak, azten dira bertsoak abesten. Bai, zaiatzen gara. Eta egun guztia, aritzen dira bertsoak. Bueno, guztia da exagerazio bat. Ez, egun guztia, Potx, batzutan egun guztia. Gau guztia, bai, egun eta gaua. Bueno. Hori grabau enbarko zenioke igual baita. Horian interesgarriagoa. Egia da. Podcast baina interesgarriagoa izango litzateke. A ber, baina zuen kasuan, Iker, daukazu berme bat, ez da? Ondo irtegiten zaizunaren berme. Ikusgarrigoa izan lehik ezain ondo irtetzea. Ikusgarria, bai, baina, gero hori defendatu behar da. Guia oituta gaude tontakeriak egiten, ja gehiago, ja... Bueno, egien bestela, burutatzen zait,
bezala, izan altzaretela hitzetik hortzerakeko aurkezle berriak. Ojo! Igual bertxo nintzen ez, baina igual aurkezle, hau ongi urtetzen bada, Eiker, igual zutxatuko ditugu. Euskal Herria handarendako. Dei bat, Euskal Herria, bertsozale elkartea, Iker Zubeldia babestuta. Hitzetik hortzerako, aurkezle berriak hemen zuekin. Hori da. Musu bat. Txalo bat, potxetan lotxeri, oso ondo. Kerri, ikusten duzuzuk hitzertik hortzera? Larun batetan izaten data gutxitan, egi esan. Tokatzen bali mazaitola tarteka, Bertsolariek egiten normale dute. martxan izaten naiz orduan. Bertsolariek egiten dute edukia hitzetik hortzera. Gaina ez gustatzen ere buruek bersotan ikusten. Ez! Alba ez dakit ikusten. Ez dakit. Lotxao. Ez dakit, ez gustatzen. Ni ere etxai gustatzen, Ez lotxeria. Ni ere etxai gustatzen. Hori kasi behar da, Bai. Bueno, oso ondo bai, nire noa, ja. Trin! Izaskun txoine, trin! Mugimendu! Ai, txar, nik hartuko dut. Bai, kable gabe, baina berdin dabil. Potxe eta lotx, bai esan. Bai. Noski, baina izaskun dago, orantxe joango da. Bale, Xabizaun da. Xabizaun, irekiko diogu, venga, trin! Agur izaskun. Xabizaun de beti lekuan kentzen dit. Bai, bueno. Xabizaun. Agur izaskun. Egongo gara izaskun. Aurrera! Bueno, kaixo! Xabizaun! Bueno, entzun, gaurko nekarri zuet kantu zoragarri bat, hau potxe gustatzen zaio asko. Pila bat. Baina, aurretik galdera bat zuretzatik er. Bai. Zer da poto bertsolaritzan? Poto da, errima errepikatzea. Hitz berdinarekin? Bai. Baina, esan nahi berdina duen hitzarekin, edo hitz berdinak esan nahi desberdina badu, igual hori ez da poto. Ez da poto. Hori ez da poto. Ez da poto. Ez da poto. Orduan, horregatik gustatzen zaizu kanta hau, ez, Potx? Noski. Zer, estribillo honetan hitz berdina erabiltzen da, baina ez da poto, esan nahi desberdina dituelako. No, ikusiko diau. Hori da. Kasu horretan, izan hitz berdina, baina ez berbera. Ez da, diferentea direlako. Hoi, esan nahi desberdina. Ze ondo. Beraz, kanta da pilota berria, bai? Eta, bueno, lehenengo txeatu egingo dugu, bai? Beraz, Potx, ea, doinua... Bai, laguno bagizue tonu hartzea oso garrantzitsua dela. Entzun, nik gaizki egin dut orain, lagunok. Musikari izatea eza berme bat, Lasai, Potx, maite zaitu. Entzun nahi alduz, hau bai, entzun. Entzun nahi alduzue daukagun berria, esku artean dugu pilota berria, zerritxoko diruaz erosi berria. Bueno, poto da edo ez da? Bat dudakoa. A ver. Bueno, ba. Esku agora, a ver zergatik. Txartel horia. Erosi berria eta pilota berria... Ja. Hor dabil. Hor dabil, Bueno, ba... Hor dabil, ez tegera bat, Horlako gertatzi duk txapelketan, Bai. Bueno, ba, duda, hor txe... Ez ezko nutzuko diago. Ez ezkoa. Ez ezkoa. Aprobatuta oso ondo, haupa txinparta bertxo eskola, bereek egiten digute. Claro, txinparta bertso eskolakoa dira, Haupa txinparta, maite ditugu txinpartakoa. Txinparta, kalitatezko bertso eskola. Eta zu, venga. Venga, Potx. Propaganda. Horren bai. Venga. Berriz. Entzun, berriro, ezki momentu bat, Entzun nahi alduzue, balbita iru. Entzun nahi alduzue daukagun berria, esku artean dugu pilota berria, zerritxoko dirua zerosi berria. Entzun nahi alduzue daukagun berria, esku artean dugu pilota berria, zerritxoko dirua zerosi berria. Oso ondo! Aupa! Bueno, oso ondo! Ba, mila esker, Xabizaun. Ai, listo, bukatu da? Bai, bukatu dugu. Ba, ez tezen. Ba, mi esker gaurko bestiagatik. Mi esker, Xabizaun. Xabizaun, txalo bat, Xabizaun. Eta nola ez? Nola ez. Mila esker. Iker Zubeldia handiare! Aupa, Iker! Bueno, gustora gonzara? Bai, oso Bai, ze ondo, divertitzeko eta ondo pasatzeko. Eta horriko zinateke berriro? Bai zuenen. Ze ondo. Bueno, ba laguno, ba eskerrik asko berari Xabizaun eta guztioi eta bezueri baita. Hemen zaudetelako gurekin asterik aste. Zer, hori da, gogoratu.
urrengo astean ere hemen izango garela. Garela, hemen EITB podcasten, hori da. Ondo segi eta jarraitu gure sare sozialak. Abildua Potxetalotx. Ados? Bai. Ondo izan? Berdin. Agur? Aio. Hau da, Potxetalotx? Punto. Bai esan! Bideo podcasta! Agur! Potxetalotx, bai esan!